Bueno, ondion bidian egia esan. Bai, jo, egin naben egunean naben sinisten, azkenean prozesu bat egon da horren atzian, eta egitesun egunean kriston postasuna. Lehenengo aldiz, otsailean proba usteot, eta hori, azte burutan juten nintzen, batxillergoa egiten naben. Eta hori, gero apirila maiatzian ja oso ondo itxinaben, holan jauzialdi batekin, eta ja ondo egiteko. Eta hori, gero ja filtrau zanko eta ezin juten nintzen, baina hori, zagun guztita da ezin ez ere zein. Así que hori, udai tximarri txenduz, bueltan egiteko. Es súper raro, porque hori, dau blokea moduan bidian, pasatzen zunean más o menos, pasatzen zela, bueno, ya está. Hori, pasatzen blokea eta zuen, nahi ama berroin. Gaina zoen hori, apurratu melgo ikua eta noien apurratu ordori. Baina, bueno, hori, azkenean gestiona bidea burua ondo eta oso pozik. Bai, totalmente, azkenean, hori, beratzea plus, ez da uinorkin Espainian, eta, horrek, beste motivazioa moteutzu. Eta gero ikusita apurrat bidian historia eta hola, zelako pertsona dekien inda eta ze gutxi eta ze fuertiak zauzen, kriston postasuna. Orduen usteot, konfiantza eta hartu zula eta... Bai, azkenean... Baina... Ez da egitindako esfortzu eta lan guztian emaitza bat edo da, ez da errezea izen. Eta hori, kriston gogoakin jarraitzeko eta hilabete honetan zer datorren gogotxu. Ondo batoz errekonozimendu dana, kirolau hartu jarraitzeko eta zuri bai ezagutzeko eta. Hori, azkenean Espainia ez da holan leku bat, ez da egit oso ondo zaintzen dela kirolarian nik esan naben, beste munduko leku askotan asko oso errekonozidu hau dauz, eta azkenean oso ondo dago olako zabalkuntza bat edukitzia. Moten dagoa poliki gauza badoi ezela hobetzen, eta gero eta profesional gehiago ikusten die arlo honetan. Eta horri bai azkenean esperantza bat emoteotu zure ametxekin jarraitzeko, así que, apurratu hobetzen den egoera. Azkenean beste dozein ume moduan, beste estraeskolarrak moduan hasi nintzen ikastolan, eta hori, aitako eskalatzen zauen, orduan aste burutan eta holan berekin juten nintzen arrokara, eta poliki benen hori sartzen doia gorputzian, eta oin arte. Atzamarretako indar bastante esango neukenekola, así que hori holan helduleko txikiak eta holan asko gustatzen jatez, eta bai. Estilo asko diferentia dauz, segun ze eskolatan helduleko batzuk edo beste aurkituko zuz, baina gero eta gradu zailagoa edo azkenean heldulekoa txikiagoa diez, pareta bai atzera doie eta bai. Bai hori da, nik gehien bat bloke eta soka da, bloke lehen gehiago, lan txapelketan eta ibiltzen nintzen, baina oin ja arlori gehiago bitxiot eta oin gehiago hori zailtasunean. Soka batekin eta gehiago gustatzea eta arrokan, eskalatzea naturan. Bai, hori Euskal Herri mailan Josune beti zen da kristona referente bat, hemen onduan dekogula eta kriston historia markatu Josunek. Eta hori gero kriston eskalatzaile fuertea dauz bai, ez dakit Laura Rogora eta lako beratzi behin dauen jendia. Eta gero dau bat, Janja, txapelketetan ibiltzen dela, baina guztet kriston burua dekola eta kristona referentea dela eskalatzaile dan ondako. Bai, olimpiarriok egin ikusten da, kirolonek boom bat jaso dauela edo, rokodromuetan azkenean zatoz eta jendea asko ikustu kirolo praktikatzen eta harrian bai gero eta jende gehiago dau. Baina hori, ni momentuz arrokan oso gustora nau, nire proiektuekin hor, eta hori, entxe bertan munduki bidaiatu eta bide desberdinak frogatu, olimpiadakoa beste batzutzako. Bai, beste bide batzuk enkanatatzen zenean, kriston postasuna momentuan eta superposio, baina digez, bide honekin, egin naben dezizan, pixua etkendu moduan gainetik. Hori, azkenean guzten dan ez dabe bai, ez dakizu ze momentutan ebiko esun aukera bueltatzeko ordein zizan, hori, heldu etxera eta lasaitasun bat, eta hori, gero ja egunekin basoiez konturatzen eta ja, gero eta posiago jartzen azkenean lortu esun horrengatik. Bai, kirol honetan azkenean egitezu pila bat, eta ja horrengoak pentsatzen zauz, hasi hori, enterra hori egin eta ja horrengoak pentsatzen.
Ez, ondion ez tekote lan helburu garbirik, baina, badiko gozo lan planak eta lekuetara joteko, así que, a ver zelan. Bai, Euskal Herria azkenean oso gustoko doz, nire etxea da eta komodo sentitzen hazen lekua da eta estilua bai asko gustatzen jate. Baina, kondizioengatik azkenean ez da honen arrokan eskalatzeko, orden Katalunia aldia adibidez asko gustatzen jata eta laster gustako jatan arretzak jutia. Asko eskalatzeko, ez frustaratzeko hasieran teknika asko bidean kirol bata eta hartzen joan bidea azkenean dana eta hori jarraitzeko, motibatuta egoteko eta ez frustratzeko. Ni azkenean eskunik taldeakin hau entrenatzen eta kriston laguntza da niretako. Azkenean horregon biak entrenadore etorri batzuta nirekin egotera hor, bidean laguntzera eta hori kontaktu haiekin eta izugarrizko laguntza bada, así que oso eskertuta.